reportariarekin joango gara. Hauek bai oso ondo pasatu dutela reportajean, Ikusi dezagun, aurrera. Ongi etorri Kalaskako Gabon Olimpiadetara. Zorte hon eta Gabonetako espirituak laguntza itzaten. Lehenengo probako lehiakideak izango dira Kimet eta Xabi. Batea, no? Ez baterik ez dago. Galdu du. Trampa, adivinazio, toma! Bigarren probako lehiakideak izango dira Irati eta Garazi. Hau pixka zaila da, Eta hirugarren probako lehiakideak beraz izango dira Mikele, Nerea, Adriana eta Andi. Belaunak, burua, sorbaldak, oinak. Burua, sorbaldak, bizkarra, oinak. Gerria, oinak, burua, edalontzia. Eta orain, final handia. Ez, nik irabaziak. Ikusi batzuk. Eta Kalaskako Gabon Olimpiadetako irabazlea da Kalaskako ikusleak!